ikustea horako erantzuna batea herriak beraz zuei, eskerrik asko. Biarenik, hor ikusten zuen kuadrilla hori. Igual ez dut sinistuko, baina holtza gainean musika jotzen danak zizurkilarra geha, hau dara zizurkilarrekin da bada, eta sekulako musika idazkaula ez da bezin behar. Nola ez, antzerkin parte hartu duten denei. Alde hula bintzat, egin deu, idozuek. Musikari nivela ikatu dut, eta zesan dantzaritaz. Esker berezia bukala jantzataldei eta zizurkilgo dantzari guztiei, ze hauen baina ere ikeragarria. Lehen musika ikatu dut, eta hemen ikusi ikusten batzuk kantatzen, Loatzo musika eskolari eta abes batzako ere, esker berezia. Ia jai guztitan egoten dira, eta gaur ere ez dute utxein, eskerrik asko kartufinako guztiei. Hau, zuek ikusten zuen, envolvente hau egiteko, eskenografian lan handia egin du jende asko. Muntaian eba, goizeko zazpitako batzuk hemen montatzen haitu dira. Hoiei da nahi, eskerrik asko. Eskerrak jantziekin lagundu duten etxeko guztiei, erraldoien jantziek egin duzten, jubilatuen elkarteko eta postunei ere bai. Eskerrik asko nola ez zizurkilgo udalai, hau guztia jarri dulako, eta bereziki Arantz Alkorta, Leire Zubetia eta Arantz Ormazabal zinegotziei, inistu ezpaldeko gana eta ere, askote jo luzatuko, inoraztu bali gabe, eskuidartik izan da, eskerrak bere-benetan. Eta hori bai, talde guztiak izanen, eta danen izanen ditzeiten, bi persona bintzat, bereziki eskartu nahi egiteu gaur, proiektuaren arimentako bat, beti itzalean lan egitea gustatzen zaion persona bada, baina nik uste gaur berezti dut laura hilotzea eta zuen txabla zaparra da, Julian Arrastogai hilotzeko eskartuko diogu. Oituta goditzen baina gaur kostatzen nahi zaite. Eta proiektuaren buru bat izan balin badau, gokin kriston pazientzia duna, momentu txarretan beti baikor jokatu duna, eta honedanan ordena ematen saiatu dena, Iraitz Izarra da, Iraitz ordena. Kantua dio etorkizuna eskutatik hurbil daukagula,
nik uste demostratu deula ekimen parte hartzaile anitz eta koloretsu bat egitekela, eta daren esku dago zizurkin parte hartzaile anitz eta koloretsu bat egiten jarraitzea. Lareun urte barru, esan dezatela,